Forunera. Gaur bigarren hiruhile honetako bigarren jardunaldia. Arri eta Herrik 50 urte. Gure gonbidatuak Jon Juaristi, nire eskumara, eta Carmelo Landa ezkerretara. Bi hauek ze lotura daukaten Arestirekin, oso erreza da, ez? Jon Juaristiren kasuan, Arestik berak izendatu zuen bere testamentu literarioaren arduradun. Hortik hasita askotan hitz egin du eta jardun du Arestiren gainean. Gu geuk oraindela 30 urte bera ez da gogoratuko, baina oraindela 30 urte ekarri gendun Forunera hitzaldi bat ematera Arestiren gainean. Ez da gogoratuko, ze bere memorietan ez da agertzen. Guretzat oso importantea izan zen, baina berantzat ez antza. Hortxe bertan izan zen, Maristen, oraindik Euskaltzaindia ez zegoen hemen, Maristen ikastetxea, plaza berrian. Etorri zen Arestiren gainean, oraindela 30 urte. Beraz, lotura erabatekoa. Euki duana eta jarraitzen duena eukitzen Arestirekin. Eta beste alde batetik, Carmelo Landaren kasua ere nahiko antzekoa, oso arestizalea, beti topatu dut Arestiren inguruko inguru, ekitaldi edo gainerako zera guztietan. Baina horrez gain, gehien animatu ginuna ona ekartzera izan zen, oraindela pare bat urte, EAko poesia jardunaldietan eman zuen inaugurazio hitzaldi ura zuzenbide debekatuari buruz. Atzo agertu zen hemen ze garrantzia bai Lertxundik eta bai Uribek aipatu zuten pauso hori, Maldan beratik Arri eta Herrirako pauso hori, eta nik uste Carmelo lagunduko digula hori argitzen pixka bat. Besterik ez, hasiko da Jon Juaristi, gutxi gora bera ordu erdi, atzo bezala, jarraian Carmelo, eta gero gure txanda izango da. Gabon guztioi, eskerrik asko Peru. Eta saiatuko naiz, bertan ordu erdi batean nire intervenzioa egiten. Hala ere, abertitu behar dizuet oso urduri nagoela, eta ez da Carmelo Landaren kausaz. Baizik eta, erretzea, utzi berri baitut aste honetan, eta orduan mono izugarri bat daukat orduan, baina saiatuko naiz zerbait ulergarria ezaten behintzat. Torre baino lehen, egon naiz Kirmen eta Ingerurekin egindako elkarrizketak irakurtzen, eta gauza oso hitzi bat aurkitu dut Kirmenen azalpenetan. Kirmenek dino, batean, para el autor de Ondarroa, hau erbaraz egindako dago, elkarrizketa behintzat, eta deian interatuta. Para el autor de Ondarroa, Kirmen Uribe, en zuzen, el poemario publicado por la editorial Itxaropena en 1964, Arri eta Herri, es, comillas, una obra de madurez. Es un libro muy leído y creo que en la época en la que se publicó, había un ejemplar de él en todas las casas vascas. Explica. En todas las casas vascas, ez dakit, Arri eta Herriren lehenengo edizioa, gainatzen baldin izpanaiz,
300 ale edo gitxe gora bera izan ziren todas las casas, ez error inun. Baina, ni bizi nintzen etxean, ale bat. Ale bat, zeren aitona, oso euskaltzale arraro bat izan zen, euskaltzale bibliofilo bat, eta duan euskera zantaratzen zen, liburu guztiak erosten zituen. Bai, orduan nik irakurri nuen Arri eta Herri publikatu zela. Lejanos años cuando mozo. Honela azten zen, Gabriel Arestiren erbal poema bat, eta honela zin nahi nuke orain, zeren hemen jende hain desberdin abiltzen gaituen arazoa urrundik dagokian. Ia nire agurtzaroan. 13 edo 14 urte nituen Arri eta Herri irakurri nuelarik. Mende erdi bat iraganda gerostik, eta ezin dezaket oroi orduko irakurketaren impresioa, lehenengo irakurketaren impresioa. Sakona izan zuen ala ere, jadanik Arestiren irakurle amorratu bat nintzelako. Nire aitonaren liburutegian, euskal literatura aldizkari gehienak zeuden, Olerti, Karmel eta Ega. Euskal Etxaindiaren aldizkaria baita ere, euskera, parkatu. Hain zuzen. Buruz eta bihotzez Gabrielen poema asko nenkien, euskara ikasteko neure bidea horize baitzen. Literatur testoak irakurtzea behin eta berriro, buruan bakoitzaren faksimil bat eduki arte. Poesia maite nuen, eta poesia, hau denek esaten zuenez, hizkera ororigarri, memorable speech besterik ez da. Gainera, poesia oso genero interesgarri bat da. Alde batetik, ez da gortzen irakurketa batez. Irakurketa berri bakoitzak, ezanari izkutatu batzuk azalera dakartza. Har dezagun adibidez, Arri eta Herriren titulua. 3 tankera ezberdinez uler daiteke, baina horretarako irakurleak 3 bider behintzak testora itzuli beharko du. Lehenengoan, azalezko eszenaiarekin geldituko da. Arestik berak erdaratu zuen zentzuan. Piedra y pueblo. Baina garaia eta testuinguru historikoa kontuan hartzen baldin badugu, beste zanai bat lehenengoaren azpian estali zegoela susma dezakegu urte haietan eta agertu berria zen. Inork ezekien orduan oraino ez ziteken, baina Gabrielek ez zuen eta gaizki begiratzen orduan. Eta Arri eta Herriren poemetan zenbait referentzia kritikoa zegoen eta buruz. Esate baterakoan, nire aitaren etxea poema famatuaren azken lerroa, esaten da, baina nire aitaren etxea iraunen du zutik. Zutik izan zen, dakik zuenez, etaren aldizkari klandestinoaren izen burua. Zutik. Arri eta Herriren titulua irakur daitek ere, etari beste referentzia bat balitz bezala. Arri eta, hau da, Euskadi eta askatasuna, Herri. Arri hitzak gogortasun eta erresistentziaren adierazpena arrastatzen ditu. Orduko poesia, ez bakarrik euskal poesia eta Galiziako poesia, baterako Celso Emilio Ferreiroren Longanoite de Pedra, baina Arri ez beterik dago. Batez ere, digamos, poesia antifrankista, orduko poesia antifrankista. Esate baterako, Raimonen oso kanta famatu bat, Tires la pedra. Tires la pedra onan ira, esi zelome, izak bombak, izak zelome onan ira. Arriak zentzu asko zituen, Arri imaginat. Eta bat zegoen, Arestien parkatu, Raimonen kasuan bezala, zentzu existenzialista bat, baina bat zegoen baitere beste zentzu erresistentzial bat. Arria da gogorra, arria da arma bat, arria da erresistentzia.
Eta orduan, titulo osoa, sintagma osoa, eslogan edo konsigna ia telegrafiko bat bezala ulertu dezakegu. Harri, erresistentzia, eta akronimoa, Euskadi askatasuna, eta herri. Nire iritziz, Arestiren bigarren liburuaren tituluak ildo semantiko berean sakontzen du. Euskal Harriak, Euskal Erresistentzia adieraziko luke. Baina hirugarren esan nahi bat aurki dezakegu ere. Harrieta, herri. Arestiren hirugarren liburua, Harrizko herri hau du titulutzat, izkitakite zuen ez. Ideia berbera da. Harrieta herri eta Harrizko herri hau. Harrieta, Pueblo Pedregal. Niri Miguel Hernández-en apaldi bat oroitarazten zidan. Vascos de piedra blindada, viento del pueblo delako poeman aurki daiteke. Zergaitik ipini zion Arestik titulu hori bere azken poema liburuari, Harrizko herri hau. Poema bilduma bakoitzaren osaketaren fetxa kontuan hartitzagun. Harrieta herri, 1949 eta 1963 urteen artean inskribatu zen, hau da, Maldan behera publikatu ondoren eta Harrieta herri imprimatu baino lehen. Euskal Herria 1974 eta 1977 urteen artean, eta Herrizko herri hau 1977 eta 1980 urteen artean. Lehenengo fetxaketaren agerpenari daudekio. Bigarrenetan, eta gero eta presentzia gehiago lortu zuen oposiziozko indarren artean, eta azken urteetan bereziki 1978 eta 1980 urteen artean, bere alde lehenengo mobilizazio handiak gertatu ziren Xabier Etxebarrietaren bihotzaren ondoan lehenbiziz eta gero Burgoseko Gerra Kontseiluaren aurka. Bazirudien beraz, eta piztutako erresistentzia, hau da, gutiengo baten erresistentzia, sozial gehiengo batean aragiztatu zela. Hastapenetan, eta izan bi bezen erresistentzia bakarra, azkenean herriaren zati handi bat erresistentziari gehitu zitzaion, edo Arestiri hori iruditu zitzaion behintzat. Arestiren harrien tituluek, beraz, bilakabide hori deskribatzen dute teoria marxista ortodoxo baten hildo bat, gerraren teoria. Lehenengo etapa batean erresistentzia, harria eta herria gauza desberdinak dira, baina haien artean elementu berri bat agertu berri da, bitartekotasun baten giza, eta bigarren etapan erresistentzia realitate bat dugu, baina Arestik ez dio izen zehatz bat ere ematen, ez dio eta deitzen, baizik eta Euskal Harria, bakarrik, izenik aipatu gabe, baina eta bintzatzen da Euskal Erresistentziat. Eta interesgarria da zer Euskal Harria izeneko poema bilduman, eta aipatzen da utxuneren bitartez, edo ausentziaren bitartez. Badago kaso oso argi bat, zente baterako estudiantearen kopla izeneko poeman. Euskaraz ez du zentzu askorik. Neskatila ezaidazu esan inoiz aize ipurdia, izon serio bat egin naiz, koa egin naiz. Baina erderaz irakurtzen baldin badu itzulpena, eta ez da itzulpena, originala, erdaraz, muchachita, no me llames nunca Beleta, porque soy un hombre serio, me he hecho de. Azken lerroa da, anakoruto bat, hitz bat faltatzen da, baina errimak eskatzen duen hitza da, noski, eta. Bueno, azken apaliaren kabuan, utxune bat dugu, emagun,
eta hor faltatzen den hitza, eta gero da eta. Edo laeta, prometxo de laeta. Arestiri ez hitzaien gustatzen laeta esatea. Berak nahiago zuen el eta. Esaten zuen ira, Irlandan, ez da la ira, baizik eta el ira. Eta, bueno, etaren kasuan erdaraz mintzatzen, berak sostengatzen zuen, el erabili behar zuela, eta erabili behar zela, eta ez la. Hau mania bat zen, bueno. Hirugarren harriaren titulua jadanik ez da etaria referentzi bat ere agertzen, harria resistentzia eta herria bat egin direlako. Arrisku herri hau, harri eta herri, beraz, harri eta herriren tituluan bazeuden inutze beste bi harrienak. Euskal Herria, alde batetik, eta arrisku herri hau. Hiru tituluek bilakabide bat deskribatzen dute. Hasieran, indar berri bat sortzen du erresistentzia eta herria batzeko atmoz, gero indar hori presentzia bat lortzen du herriaren bizitzan, eta amaieran erresistentzia eta herria gauza bera bihurtzen dira. Honek ez da garrantzitsu egia ikuspuntu politiko batetik, garai hartan, hamarkada hartan, eta bidaikide asko zituen Frankoren erregimenaren kontra zeudenen artean, eta nahiko absurdoa izango litzateke Aresti etaren intelektual organiko bat bezala konsideratzea. Aresti partidurik gabeko komunista bat bere burua konsideratzen zuen, eta bere herriek, hau da, hamarkada haren hiru poema bildume, harri eta herri, Euskal Herria eta arrisku herri hau, poesia sozial delakoaren influentzia sakon bat erakusten dute, jakina, eta joaldiaren maizurik importantena komunistak ziren, poesia sozial alorrean. Hau da, Gabriel Zelaia eta Blas de Otero. Bilbao Nerval poeten artean, zegoen jarraitzale, poesia sozialaren jarraitzale asko. Gregorio San Juan, José María Basaldúa, Hidalgo Nicolás, Antonio Jiménez Pericaz. Ez ziren guztiak komunistak, Hidalgo Nicolás eta Jiménez Pericaz bai, biak Euskal Alderdi komunistakoa militanteak ziren. Denok, izuenez, la Concordia kafetegian ditzen zen tertuliaren parteideak ziren, eta han irakurtzen eta estimatzen zen poesia bakarra, poesia soziala zen. Eta gainera poesia sozial oso txarroa, generale. Poesia soziala ez da derrigorrez poesia komunistaren sinonimoa. Baina beraren poetika, azken finean, komunismoak definitu zuen. Gabrielen exabruto batez oroitzen naiz, Xabier Beteri buruz oso adierazkorra iruditzen zaidana. Orain, esaten zuen Arestik, orain, letek dio Lizardik aberria zer den irakatzi ziola. Nola irakatzezake aberria zer den poeta simbolista batera? Esan zuen. Arestiren iritziz, poesia sozialak simbolismoaren herentziarekin apurtu behar zuen, simbolismoa burgesa zelako. Oterok berdin pentsatzen zuen. Horrek tradizioaren zati handi bat aztertzea suposatzen zuen. Adibidez, Antonio Machadoren poesiatik Oterok Campos de Castilla zabatzen zuen bakarrik, baina beste zati guztia, Soledades, Galerías y otros poemas filosofikoak eta baztertzen zuen problemarik gabe. Honelako aurreritziek poesiak bauretzen duten, eta Arestik honetaz konturatu zen, baina berandu egin. Bere azken urteetan, Elioten folk quartet zitzuli zituen, baina etxuen tradizio bat berrereikitzeko astirik. Zeren oso gazte hilbaitzen Gabriel, ezuenez, bere poesia 20 urteetan zehar izkiliatu zuen, bere poesia osoa 20 urteetan, eta 20 urte oso denbora eskazta poesia mardul bat lortzekoa, ahots propio bat lortzekoa. Denbora eskaza da lan kanoniko bat usterakoan, eta gainera bi faktore zuen kontra. Alde batetik, Euskararen gatazka, katramila. Euskararen batneko gatazka, normalizazio eta dialektoen zaleen arteko katramila. Eta beste faktore eskor bat, Arestiren kasuan zen, bere
hizkuntz nortasun propioa. Zeren Gabriel euskaldun berria baitzen, jakina denez, baina bere hazkuntza poeta bezala erdararen barnean egin zen dana. Eta egin zen eskolako liburuekin, eta batez ere Berguaren antologia meritorioa, las 1000 mejores poesías de la lengua castellana, buruz ikasten, eta bere anaia, Juan Marirekin, konpletitzen dira, nork ikasten zituen hobe, hango antologia hortako poema. Poesia euskaraz egiten hasi zelarik jadanik Gabriel Aresti erdal poeta bat zen, eta erdal poeta on bat gainera. Edo erdal asko prometitzen zuen erdal poeta bat. Bere belaunaldiko erdal poeta honenen bat izateko almenarrekin. Hau da, nire iritzia behintzat. Horregaitik euskara aukeratzea, literatur hizkuntzatzat aukeratzea, esan nahi dut, Gabrielentzat erabakuntza gogorra izan behar zuen. Zeren poesiaren hizkuntza naturala, ama hizkuntza baita, eta euskara ezen Gabriel Arestiren ama hizkuntza. Andolin Euskitzak behin esan zidan euskal literaturan ez dagoela euskaldun zarrik, euskal eskritore guztiak euskaldun berriak direlako. Oso idea interesgarri bat da, dudarik gabe, baina Andolin euskaldun berri bat zan, eta Prodomo, entzatzen zen, eskuntu hartan. Ni bestera batez planteatuko duke. Literatur hizkuntzaren aurrean, denok gara euskaldun berriak, edo erdaldun berriak, berdin da. Leizarraga edo Axular euskaldun berriak ziren, bakoitzak bere literatur hizkuntza sortera zideak izan zuelako. Baina, Bernat Etxepare edo Pedro Ignacio Barrutia euskaldun zarrak izan ziren beti, mintzatuz edo izkiliatuz. Hizkuntza beberaz egiten zuten. Ez zuten literatura bat kreatu, mintzatzen ziren bezalase izkiliatzen zuten. Gabrielek ongi zekien eskritore bi mota dagoela. Axular eta Leizarraga bezalakoak eta Etxepare eta Barrutiaren bezalakoak. Lehenengoak hizkuntzaren sortzaileak dira. Axular eta Leizarragak bakoitzak hizkuntza bat sorterazi zuen. Gramatika bat. Hau da, hizkuntza normalizatu bat. Hizkuntza poetiko bat da gramatika. Gramatika, erdi aroan deitzen zen gramatika bakarrik latinera. Zeren latinerak zen gramatika zuen hizkuntza bakarra. Oso importantea da harri eta herri konprenditzekoa. Zeren, harri eta herri da literatur hizkuntza gramatikalizatu bat egiteko saio bat. Gramatika implizito batek. Baina harri eta herri pentsatuta dago gramatika bezala. Gero sartuko nahi zanetan. Gabrielek ongi zekien, Aresti bigarren muetako eskriptore bat izaten saiatu zen. Saiatu zen izaten Barrutia edo Etxepareren bezalako idazle bat. Saiatu zen olako idazle bat izaten bere lehenengo poema luzetan. Bizkaitarra, hain zuzen. 5 bizkaitarretan. Eta nola saiatu zen, olako poeta bat izaten, nola saiatu zen Barrutia eta bertsolariak imitatzen. Hau da, poeta dialektal bat bere burua bihurtzen. Hala ere nola imitatzen zuen esate baterako Barrutia, leheneko bizkaitarra. Badaki hori melitxu basurtuko, piko meladuamez, perustel gozoa, zalarestitxua, orienteko perlea, nobia neurea, bihotzeko puskea, melitxu maitea,
non da zure legea eta karidadea, bizukidadea, mesedea, eta bar, barruntiaren bertso guztiak sartzen dira sortziko txikietan, sortziko txikietako forma batzutan. Nire ustez, sortziko txiki horren azpian badago beste egitura bat, egitura ez deklaratu bat. Eta egitura hori ez da sortziko txikia, baizik eta kuaderna bia. Aresti, mugitzen da poeta dialektal bat bezala, tradizio luze batean, Etxepareren gandik datorren tradizio batean, eta sortziko txiki bat egiten naiz, azkenean lortzen du beste forma hibrido bat. Bardin gertatzen zaio bere sortziko nagusiaren formetan, bizkaitarran. Zate baterako, lehenengo bizkaitarran, Urazo bilak jaio jatzu zan Leongo Erreinu sarrean, tetzen duan euskera zeiten ikasi txiki denboran, inotzu dana ez tozulako entendiletan arean, lastimandia egin jatan harimiaren barruan. Meliri buruzko beste bertso bat. Hau, teorian da, sortziko nagusi bat, bertsoa gisa. Baina ez da sortziko nagusi bat, da kanta bat. Kanta bat, sortzaile erdikulto edo semikulto baten antzekoa. Hau irakurtzean, nik ez dut bertsolari batengan pentsatzen, baizik eta kantore semi-profesionalizatu batengan. Iparragirre edo eta bilintzen kasuan, edo bilintz bezalako egile bat. Oda, herri poesia imitatzen duten egileak bezala. Paolo Pasolini, poeta dialektal bezala bere lehenengo literatur pausoak eman zituena, paper honen barnean zegoen trampas eta faltsukeriaz konturatu ondoren, eta oso salpen bat utzi zuen problema honetaz. Pasolini zioena zan, aparte de la poesía anónima, bueno, italianos dago baina, aparte de prehistorie, si tenga presente che l'equazione popolare realistico non ha per nulla un valore assoluto, poiché il popolo, almeno nella sessione in cui si prestava questa parola fino al principio del Novecento, non rappresentava nella sua poesia se stesso primo tomera di coscienza sociale e quindi, nel nostro caso di riflessione poetica, ma semplicemente cantava i propri sentimenti, soprattutto amorosi, secondo convenzioni monodiche individuali seppur immerse nell'anonimato. I dialetti posseggono una tradizione non meno colta antipopolare di quella della lingua ufficiale, l'italiano. Hau da, poeta dialektala bere buruaren gainatzen du, pentsatzen herri konposizioak egiten dituela. Egiten duena, azkenean, poema kulto, multxo bat, herri poemak imitatzen dituen edo dituzten poema kulto batzuk. Poesia natiboa, herri poesia anonimoa edo erdi anonimoa, ez du zerikusirik beraz dialektal literaturarekin, literatura kulto bat dena eta inoiz ez anonimoa. Pentsa dezagun erdal literaturetan. Espainian, dialektal poeta ongi zekiten gaztelania normatiboa, haietako batzuk akademikoak ziren, Vicente Medina, Luis Chamizo, José María Gabriel y Galán, Rufino Delgado, Luis Maldonado edo Rosalía de Castro Vera. Argentinan, ja, plaga bat dira. Poeta dialektalak, poeta akademikoak dira. Akademiko guztiak, poeta dialektalak dira. José Hernández, Hilario Ascasubi, Evaristo Carriego, Leopoldo Lugones eta Jorge Luis Borges. Akademikoak eta kultuak dira. Hori eta beren etorki gitarrak diskutatzeko maskara batzuk erabiltzen dituzte, zazizenak, pseudonimoak edo ogibide edo herri profesio izenak. Esate baterako, Chamizo, el alfarero de Guareña. Maldonado, el ciego de Robliza.
Gabriel Galán, El maestrillo del guijo. Felipe Arresevetia, Otxandioko imaginaria. Gabriel Aristi, Astepeko sekretarioa. Da, eredu bat errepikatzen da poeta dialekta guztietan. Bizkaitarra izeneko 5 poema bildumak izkiriatzean, Gabriel poeta natibo bat izatera hel zitekela frogatu nahi zuen, edo zein poeta dialektalak egiten duen bezala. Baina Pasolinik seinalatzen zuenez, poeta dialektala eta poeta natiboak oso gauza diferenteak dira. Har ditzagu bizkaitarraren bertsoak, formaldetik bertsolaritzaren tradizioan ederki osaturik daude, eskribuz eta ez ahoz, baina konsidera ditzagun eskaintzak, Bizkaitarra izeneko poemen eskaintzak. Iñaki Irigoyen mutiko pilua, bernaje adoretsu batetik sortua, Euskal Jantzabikainen maitale zutsua, abertzale zintzoa, Euskaldun prestua. Bueno, hau da, imitazio bat, kanta oso ezagun baten imitazio bat. Ia parodia bat. Arestik ezin ziteken bide hortatik zen. Eta aukeratu zuen bidea beste bat izan zen, da poesia gramatika bat egitea. Bere lehenengo harriak, harri eta herri eta Euskal Harriak, dira literatur hizkuntza baten proposamena, gramatika batekin, eta ez bakarrik gramatika batekin. Hizkuntza hori ikasteko bide bat bezala, metodo bat bezala. Barkatu, momentu bat, esate baterako, olako poema batean. Ni eta nik diodana. Ezer ez naiz ezer, ez bada naizena. Ni naiz naizena, bai naizena eta ez naizena. Ni naiz nirez, nire borondatez, naizenaren borondatez eta birtutez, nire pentsamentuen eta sentimentuen indarrez, bidean nagoen lege gogorrain ordenamentu eskapu gabekoa, bukaera batera, ara noa eta ez naiz bildurtzen, ez naiz bildurtzen, ez dena doa estenaren bidean, eta egun batean ezer ez da izanen, espada ezer ez dena. Ez, bai, ni naiz naizena, ez naiz ezer espada, naizena eta egun batean ni ez naiz ezer izanen, espada ez naizena, eta izanen ez naizena, eta hau da, bai eta ez, orain eta beti eta lehen, nik diodana, naizena eta diodana, ez naizena eta bizitzetu dana. Bueno, hau da, ariketa gramatiko bat, goitik bera, ez dakit, hizkuntzikaz bideo batean, baten den, hirugarren maila. Ja, ez aipatzeko bere poemari famatuena, Irigaitaren etxea, defendituko dut. Hori da, benetako ariketa ongi planifikatu bat. Orduan, eta honekin amaitzen dut. Nire ustez, harri eta herri da Aresti poeta dialektal bat izateko saioaren frakasua ondoren edo kotxo ondoren egindako beste saio bat. Beste egitasmo bat, bera poeta bat bezala sortatzen du bere burua, Axular eta Leizarragaren ereduak kontutan hartzen. Eta ja ez poeta dialektalaren, ez herri poeten eredua. Bueno, eta hau da uste.
Bueno, arratsaldeon guztioi, nire txanda da orain, eta lehenengo eskertu Bilbo Zaharra Forumari aukera emateagatik. Ez da formalidade bat, ni benetan eskerronekoa naiz honegatik. Uste dut Harritarriren 50 urte pasa ondoren, benetan albistea dala berez, atzo gaur bihar eta hainbat egunetan Bilbo ondo Euskal Herrian aresti berrirore mahai gainean egotea eta halako eztabaiden sujetu izatea bera eta bere obra, ez da kasualitatez. Nik bai nolabait esan erreparoa daukat eta da uste dut honetan danetan bezala arriskua dagoela norberak batez ere 50 urte pasa ondoren, norberaren neurriko aresti bat egiten, eta norberaren neurriko eta norberaren kezka eta behar bada obsesioen neurriko irakurketa bat egiten. Nik nahiko nuke ebitatu hori, eta egia esan gaurko eta aurreko egunetako hainbat bertsio entzunda ere kezka hori izan dut, ez da, gomidapena izan nuenean, esan nuen, bueno, zer egin dezaken nik, hain justu ere, beste arrisku hori ebitatzeko, ez da. Ze ohitua gara batez ere, herriain gatazkatzu eta eztabaidagarri honetan, ez da zentzu askotan, geure irakurketa oso sesgatuak izango nuke egiten da, adibideak asko eman daitezke eta behar bada gero eztabaidan ere emango dira, ezta. Horren esan nuen, bueno, saiatuko naiz objektibizatzen alde neurrian arestiren ibilbide poetikoa. Motiboak izan ditut urte luzeetan ibilbide hori lantzeko, ezagutzeko, neurri batean deskubritzeko ere bai. Esan behar dut, beste deskubrimendu horretan Juaristi bera lagundu zidala, garai batean, ikaskideak izan ginen deustun eta aresti izen gure gaia askotan, joan gogoratuko duzu. Gero bakoitzak bere bidea eraman dugu, noski, bueno, niretzat pozgarria da gaur elkartzea, hemen behar da gure ikuspuntuak ez dira elkartuko, baina bintzat gaia bai, aresti berriro ere da gure gaia, ez da inbeste urte pasa ondoren da pozgarria da. Eta esan nuen, bueno, saiatuko nahi ibilbide hori objektibizatzen alde neurrian, ez da oso zaila da poesia objektibizatzea etortzen dut. Baina badago zer objektibizatuta, hori egiten saiatuko nahi. Zain justu atzoko entzun nuen, da atzo bai Angel Ertzundik eta bai batez ere Angel Ertzundik, aipatu zuen maldan bera, referentzi bat, poesia lizardianoa, simbolista, tal, esan zuena, arestik abandonatzen du bide hori, hartzen du beste bide bat, nik uste hor egiaren parte bat zegoela, ez da. Nik eskatzen horrek zergatik abandonatzen du hori, ze bide hartzen du. Gaur jo Juaristik hitz egin du batez ere, beste Bizkaitarra eta hori baino lehenagoko garai bati buruz. Ni nahiko nuke aprobatu urrunago joan. Eta hain justu ere, lehenengo galdera eta hortik hasiko naiz, ez da. 1972an ematen diote hori Zesaria, Harri eta Herri, eta handik 2 urtetara argitaratu egiten du, kostatzen zaio, hor zentzuraren begirada dago tartean. Hori Joan Mari Torrealdaik landu zuen, badu Joan Mari motiborik horretaz jakiteko, zuzenean da zeharka, eta aztertu zuen, da ikusi zuen, zentzurarekin arazoen bat izan zuela, Harri eta Herri. Eta aipatzen du bat konkretuan gainera, esaten du, zentzoreak aipatzen du Egunda Santimamina, hain justu, Egunda Santimamina poemaren azken bertsoak esaten du. Gehiago esplikatu gabe. Zeintzu dira azken bertsoak? Esan noiz garen izanen gure etorkizunen jabeak. Bertso horiek arazoa planteatu zioten zentzoreari, baina dio, hala eta guztiz ikusi eta obra osotasunean, pasablea da dio zentzoreak. Eta pase horrek ematen dio aukera arestiri, 1984an, hain zuzen ere, Gabriel Aresti, Harri eta Herri, kopla, bertso, ditxo eta poemak, titulu hori darama, itxaropenan zarautzen argitaratzeko, ez da? Lehenengo saltoa eman da. Baina, noski, hor dator harria eta herria datoz, ez da? Nondi dator? Zerutik erori gabeko harria, ongi labratua. Idatziko du berak gero, Euskal Harria. Harriaren zikloko bigarren horretan. Zerutik erori gabeko harria, ongi labratua. Badago oihartzun, antzinako oihartzun bat euskal tradiziokoa. Hor usten dut. Emilian Lasturko. Hori da. Emilian Lasturkoaren bertso batean, ez da? Erori zen zerurean, zerutik erori zen harria, ez da? Honek dio, zerutik erori gabeko, intentzioa dauka, bigarren, hirugarren irakurketan,
harri hori ez da zerutik erori da, berton landutako, berton labratutako harria da, ez da, hor dago, nondi dator orduan harria, ez da, bueno, zalantza horren atzetik eta hori segika, aztertu dut, egia esan, nahiko luzaro, ez da, hor maldanberatik, lehenengo maldanbera aztertzen ibili nintzen da, gero maldanberatik Euskal Herria eta herriaren ziklora doan bide hori, ez da. Eta ikusi nuen, horretarako oso interesgarria beste, guk aukera izan genuen, eta orain guztio daukazu aukera, baina abestiren korrespondentzia, hitzaldiak, gutunak, eta aztertzeko hor, klabe asko ematen da. Arestik batez ere hitzaldietan batzuk dira zoragarriak, oso interesgarriak, Hernanin emandakoa, Tolosan, Ondarrun, Donostin. Hor daude, hainbat klabe eta Aresti oso pedagogikoa zen. Aresti beste 72an Horixe saria irabazi ondoren hartu zuen lana, zentzurak bere lan hori egiten zuen bitartean zen, itzultzeko goiti bera. Hau da, Euskara sortua dago harritarri, Euskara sortua dago, hori azpimarratu nahiko nuke, itzuli egin zuen gaztelerara. Hor badago intentzio pedagogiko bat. Eta etzen erreza askotan, hori beste daukan simbolismoagatik eta simbolismoaren irakurketa anitzengatik eta ez da itzuli egin zuen. Bueno, baina 79an dago zalantza puntu batean Aresti eta bere korrespondentzian ikusten da 79an ez, 59an, zuzentzen dut, 59an, hau da, maldan beraia idatzia du, saritua du, baina badu zalantza puntu bat, berak idazten dio ezagun bati eta esaten dio asmoa duela maldan beraren jarraipena egiteko beste 2 liburu hildo beretik argitaratu, edo, prestatu lehenengo eta gero, danak elkartu nahi zituela eta liburu bakar batean argitara eman. Orduan, badauka proiektu hori, 59an, proiektu hori dauka, maldan berari segida ematea, beraz, estilo horretan, ez da, eta gero gainera fusio bat egin. Are gehiago, garai berean, idazten dio beste lagun bati, Andoni Kaier hori, eta hori korrespondentzian ikus dezakezue, badaukala beste proiektu bat, Moisesen historiaren gaineko poemario bat egiteko. Moisesen historiaren gainekoa ikusazu, ez da? Claro, maldan berak dakizuen legez, badauzka referentzi bibliko batzuk, orain Moisesen historiaren gainekoa, eta tituluari pentsatu du, legearen oinarria. Eta puntu batzuk egin ditu, eta bar. Bueno, kontua da, asmo guzti hauek bide erdian bertan bera utzi zituela. 61 urte horietan bertan bera uzten ditu asmo hauek, ez ziren bakarrik ideia abstraktua, ideia nahiko zehatzak ziren. Bertan bera uzten ditu, hor dago galdera, ez da, ze gertatzen da, zergatik aldatzen du Arestik poeta hori, poeta horrek bere poetika, poetika simbolista, lizardianoa, neurri batean, ezagutzen dugu maldan berako poetika hori zergatik aldatzen du, ez da, hori da galdera. Nik pista batzuk emango ditut, zuek interpretatu, baina badago berriro ere bere korrespondentzian eta gero bere hitzalditan hainbat elementu, ez da. Aldaketaren lehen seinaleak agertzen dira bere korrespondentzian. Tau herri esaten dio, hauze, literalki, lehen poesiak idazten dituen Lizardi eta gaurko beste olerkariak imitatzen, baina egun batean, haien idaztankera ezitzaidan jatorra iruditu eta bertsolariek nola egiten duten eta nola egin zuten Beñolako poetek estudiatzen paratu nintzen, handik beste bat atera nintzen. Hor ikusten da beraz, badagola gogo bat tradizioa berreskuratzeko, baina beste bide batetik ez, Lizardiren bidetik, ez da? Eta dio, handik beste bat atera nintzen. Ikusi dut, euskal poesia jator eta usadarion bat badagoela, eta ari lotu natzaio. Ari horretatik tiraka, badaukagu beste adierazpen argiago bat, kompletoago bat, da 1960an bertan, Donostian, udaletxe zaharrean, eman zuen hitzaldia. Poesia eta euskal poesia, tituluarekin. Hitzaldi hori, esango nuke, poetika berri baten deklarazioa dela. Oso interesgarria da, hor daukazue argitaratua ere, artikuloak hitzaldia gutunak Susarekin atera genuen edizio hartan, aspaldi, eta hori da, badago poesia berriaren deklarazio bat oso interesgarria, beste labur esateko poesiak herrian da gizartean eragin behar du hori berak, hori da asmo esplizito bat. Gero poetak mandatu bat bete behar du, mandatua, oso konzeptu interesgarria, soziologia modernoan da jarrai daiteke, azter daiteke, berak
bi poeta mota bereizten ditu, laureatuz eta outsider deitzen dituenak, eta dio espreski poetaren lekua jende artean egon behar duela lekuak, ezta? Eta ja, uste dut, gai hau berau planteatzea bereziki interesgarria dela, ikusiko dugunez, bere poetikan da, bere jarrera personalean da poetikoan eragiten duelako, ezta? Hori teoria da, galdera zilegia da, baina hori nola gertatzen da praktikan, zer egiten du praktikan Arestik, asmo hauek gauzatzeko, ez? Nire ustez, neurri handi batean horren erantzuna aurki daiteke zuzenbide debekatua poema luzean. Zer da zuzenbide debekatua? Nire ustez gutxi ezagutzen dugun poema bat, behintzat gutxi aztertu dena eta oso gutxi hartu dena kontutan, ezta? Baina nik apuntatzen dut bete-betean transizio horren barruan kokatzen den poema bat da, nire ustez. 1960an otsailean lagun bati idatzi dio hasi dela poema hau idazten. Eta handik 14 hilabetetara, 1961 apirilean, amaitu egin du, aurkeztu egiten du sari batera, ez diote saria ematen. Baina bidali dio kopia bat Jose Azurmendi lagunari Arantzazura. Eta horrekin batera, gutun batean esaten dio bildur dela, dagoen epaimaiak ez duelako konsiderazioan hartuko bere poetika berria. Zergaiti da bildur Aresti? Nik uste kontziente delako beste norabide bat hartzen ari dela, bere poema. Norabide berri bat hartzen ari dela. Da berak, Jose Azurmendiri argi diotzo, bildur naiz hauek ez dutela jakingo baloratzen hau. Eta horrela asmatu egiten du bete-betean ez diote saria ematen, ez da bigarrena ere, ez hirugarrena ere, eta hori seri ematen diote, 61 saria, era azarratu egiten da biziki. Azarrearen motivazioak ez ditut aztertuko, baina bai ondorioak, ez da, berak ondorio bezala hartzen du jarrera bat oso esanguratsua dio, dimisioa aurkeztuko duela poeta ofiziotik. Oso jarrera simboliko interesgarria. Gogoratu 60an Donostian esandakoa, poetak ze jarrera hartu behar duen, poetaren mandatua eta bar. Eta haurenengo gutun batean komentatu egiten diotzo este barik Azurmendiri, baina gero forma poetikoa ematen dio. Da poema bat egiten du ideia honekin. Poema bete bat egiten du, laburra baina betea, ideia honen inguruan. Eta poema hori gainera insistentzia handiz eskatzen dio Azurmendiri bestea beste jakinen publika desaten, argitara desaten. Eta gero, aurkitzen dudan, erreferentzia oso kuriosoa da. Aurkitzen dudan, hemen dago. Kantzazioaren aitzakiarekin nire gradotik dimisioa presentatzen dudalarik beste enplego zoriontsuago bat onartuko nuke. Firmatzen dut Gabriel Aresti Segurola. Hau argitaratzen du bere poeta ofiziotik dimisioa aurkeztuz eta gainera Azurmendiri eskatzen dio arren publikatzeko jakinen eskela beltz batean gainera horrela, diseinu horrekin publikatzeko bere poema hau, ez da. Baina zer dauka zuzenbide debekatuak? Deigarri egin zitzaidan, ez da, Arestiren haserrea, bazituen beste sari batzuk. Etzegoen egia esan, Aresti momentu hartan sari premian esango nuke, bazituen, eta nik uste dut, hau nire hipotesia da, eta horrela esan behar dut, baina uste dut Arestiri haserrea sortu ziola batez ere, bere hildo berri hau apreziatua ez izatea. Aintzat hartua ez izatea, hori da nire susmoa. Eta zer da zuzenbide debekatuan dagoena, ez da, Aresti garako haserrea desan eta zera. Nik uste, aurreatuko dut, nik uste Arestik zuzenbide debekatuan konprometitu egiten dela, guzti egiten dela. Da guzti egiten da, 60an, eta gero beranduago 64an Ondarrun ere, emandako hitzaldiaren hildo horretan guzti egiten da. Maldanberatik norabidea aldatu egiten du. Esan daiteke eremu latz hartatik, Maldanberako eremu latzetik jendartera urratz garrantzitsu bat ematen duela Arestik, ezta?
Ez da horren beste egitura formalean, kuriosoa da, neurri batean zuzenbide debekatuak mantentzen du Maldanberaren egitura formala, Miren da Joaneren historiaren bukaera, hasiera, joko hori, argudioak, baina jada agertzen dira berehala elementu berri batzuk. Bueno, referentziguneak aldatzen dira, hasteko. Munduko literaturaz mintzatzen da, nazioarteko politika eta gizarteaz, hor kontuz, nik uste dut, balorazio relazionistak ez direla onak, Arestik egundoko sensibilia zeukan nazioarteko politikaz. Eta nazioartean une hartan gertatzen ari ziren, ari naiz 61 hitz egiten, oraindik harri eta herri hor dago despentzan, 59 idazten du Kubako iraultzaz, dakizuen ez, Lumumbaren eriotzaz, edo erailketaz hobe esan da, mundu guztian gertatzen ari diren gertakari batez ere iraultzaileen inguruan mintzatzen da, eta munduko literaturaz, Kartaiokoa dago zuzenbide debekatuan, munduko literatura, eta Euskal Herriko politika, kultura eta literaturaz mintzo da. Beraz, erreferentzi puntuak batetik edatu egin dira, da bestetik guzti, konprometitu egiten dira, liburu honetan. Apur bat ezin dugu hemen luz jardun, zuzenbide debekatuaz, baina bai uste dut gauza batzuk aipagarria direla. Atzo, Angel Lertxundik esaten zuen, da arrazoiz, harritarriko eskaintza zerrenda luzerik, 25 pertsona daude hor, eskaintza zerrendan, gero ikusiko du apur bat, esanguratsua direla. Lehenago, zuzenbide debekatuan badago eskaintza bat oso esanguratsua. Eta da, hauze, Gabriel Moral Zabalari eta harekin egon ziren guztiei. Zer da? Hau eskaintza. Arestik garrantzia handia ematen dio eskaintzari. Hau da, liburuaren eskaintza. Zer da hau? Gabriel Moral Zabala gazte bilbotar bazen, Arestiren lagun handia, eta 1949aren irailean atxilotu egin zuten, esango nuke, ekitaldi propagandistiko ingenuo bat egin zuelako, hor Begoñako Elizaren inguruan, propaganda ekitaldi bat, bera eta bere lagun kuadrilla guztia atxilotu egin zituzten. Nik ezagutu nuen gero Gabriel Moral, bera kontatu zian pasarte hau, gero Bilbon istripu bat ezil zen, baina ezagutu nuen da kontatu zidan, ez da? Honek egundoko badakit, ze hori agertzen da, ez da? Gabi Morale berak esan zidan, eta Arestik egundoko disgustu hartu zuen bera, hau da, Gabi del Moral, da bere lagun kuadrillaren edo talde horren atxiloketa gertatu zenean, da tratu txarrak, ez da? Larrinagako gartzelan sartu zuten, hemen Bilbon, hemen ondoan dagoen gartzelan, gero trenez eraman zuten, gerra kontseilu bat egin zioten, eta zigorra egin zioten, ez? Eta kronika bat dago, objektiboagoa agian, nahi baduzu ala, konsideratu Luciano Rinconek egindakoa Ruedo Ibérico. Luciano Rinconek dauka Ruedo Ibérico nolako liburutxo bat, eta kontatzen du, nola izan zen guzti hori, eta nola atxilotu zituzten, berarekin batera Iñaki Aldekoa, Jose Luis Zabala, Guillermo Elguez Zabal, Xavier Arkinzoniz, gari hartako batzuk, eta dio Rinconek, Luciano Rinconen balorazioa da. Instantzia ofizialetan beti izan dute abertzaletasuna eta violentzia elkarlotzeko interes berezia. Aipamen literala, ez da Rinconek liburu horretan egiten duena. Gauza da, eskaintza egiten diola Arestik. Baina ez da konkrezio bakarra hau, ikusiko duzu gero. Lehen atalean Kartaiokoa dago, eta hor daude Azular Mirande, baina baita ere Jean-Paul Sartre edo Poe, ez da, poeta eta idazlea aipatuen artean. Bigarren atalean, Grazia saileko bertsoak hartzen ditu, nire Grazia Aresti da, eta lehenagotik zetorren atal bat. Baina hirugarren atala interesgarria da. Fran edo Jan motzaren erak. Jan ipintzen du zentzuragatik, beste eleku batzutan Fran motza da personaia hori, ez da. Hor atal horretan, claro, zer da Fran motza? Ez da asko pentsatu behar, Francisco Franco ikusteko, ez da. Motza gainera, dakizuen ez, Bizkaian itxusia, berdin itxusi, laburota, baina itxusi, ez da. Atal oso bat dauka, Fran motzaren erak, eta hor, hainbat pasarte poetizatu egiten ditu, pasarte konkretuak, ez da. Baina hor dago beste atal bat, txertatua, zuzenbide debekatuan txertatua, azken orduan, da horren esplikatuko dut zergaitik diodan, hau. Beragia idatzi euki behar zuen, amaitua izan behar zuen ordurako zuzenbide debekatua, 1991 udaberrian gaude, udaberria estrenatu berria, eta amaitua izan behar zuen, ze apirilan Lizardi sarira aurkeztu zuen. Baina,
Ara, martxoaren 27an, zerbait larria gertatzen da Bilbo inguruan, zerbait oso larria. Guardia Zibilak eta Polizia Espainiarrak, da hemen badazpada diot, ari naiz irakurtzen kronika bat, ez dut nik idatziak, kronika irakurria egiten dut, badazpada diot. Guardia Zibilak eta Polizia Espainiarrak Bilboko Atxuri eta Bolueta arteko Miraflores gasolindegia inguruan kokatzen da, Gasteiz aldetik datorren automobil baten zain. Iluntzeko 10:00 gutxi, Peugeot 403 bat hurbiltzen da lekura, 3 pertsona barruan. Eta Guardia Zibilek altoa eman, gidariak kotxea gelditzen du eta une horretan metraietaz tirokatzen dituzte. Javier Batarrita, txoferrak, 9 tiro hartzen ditu buruan, eta beste 40 gorputz osoan. Eta hilda gerditzen da bide bazterrean. Beste 2 lagunak, kotxe barrukoak, Larizgoitia eta Ballesteros zaurituta. Lan bilera batetik zetozen Lube motor fabrikako karguak ziren. Lube ziren garai hartako motorrak. Guardia Zibilak azalduko zuen gero erratu egin zirela. Benito del Valle, Madariaga eta Manu Agirre etako buruzagiak espero zituztela kotxe. Onaino aipamen literala kronika horretatik. Bueno, ze gertatzen da? Arestik berehala txertatzen du poema oso esanguratsu bat, zuzenbide debekatua jadanik amaitua izan behar duen zuzenbide debekatua. Hor aurkitzen duzue, hain zuzen ere, nahiko nuke behintzat referentzia eman, zeren benetan onkigarria da, hola da. Nire laguna zen, nire lagun maitea, bizikleteroa, denon adiskidea, ideologietan ez zen inoiz hartu. Bakea bizi zen mundu guztiarekin. Gorriekin eta berde eta zuriekin, orok estimazio handia zioten. Iluntze batean zetorren bituritik, automobilian, bihotzean zekarren Andrea lastantzeko gurari bizia. Oraindik ez diot entzun inoiz inori, bekatua dela edo bidegabea esposari senarrak mozua liola. Espainetan zuen tango baten soinua, polizia batek gelditzeko altua mitraieta batekin emazionean. Dokumentazio identikaria eskatu zioten atera zuenean, Espainetan ziarto isildu zitzaion. Eta hori da poema. Ez da, beraz, izan da, Arestik sensibilitate aparta eta berehalako agertzen du inguruan, baina munduko inguruan eta Euskal Herriko inguruan gertatzen diren gertakari larri hauek edo berrikuntzak literaturan da obran sartzeko. Eta horrela egiten dut, azken bat aipatuko dut oraindik, ez da? Berak aurkezten du azkenean apirilean zuzenbide bekatua, ez diote saria ematen, azarratu egiten da, hori seri ematen diote saria, ez da bigarrena, ez da hirugarrena, nola baita esan ez dute hartzen obra, berak ala uste du behintzat, presentatzen du dimisioa, poeta ofiziotik, lehen kontatu duan bezala, baina ez du abandonatzen zuzenbide bekatuaren proiektua. Oraindik ere, 5. atal bat gehitzen dio, eta 5. atal horretan ara, zer gertatzen den, oraindik ere, 71 urte hartan, urtarrilaren 17an, erail zuten Kongon independentzia lortu berri Kongoko Errepublikan Patrice Lumumba presidente beltza, erail zuten konspirazio oso ilun, da jadanik nahiko argi dagoen batean, Estatu Batuetako, Belgikako zerbitzu sekretuak tartean eta Mobutu tartean, erail zuten, eta berehala Arestik hartuta Lumumbaren gertakari hau ere erailketa sartzen du zuzenbide bekatuan. Beraz, berriro dio, nik uste dut oso kontutan hartu behar dela, Arestik zertaz idazten du, zertaz hitz egiten du, harri-tarri eta lehenago, mundu guztian gertatzen direnaz. Gertatzen direnaz literaturan, kulturan, politikan eta bizitzan. Persona konkretu ez idazten du, bere buruaz idazten du, baina beste ez ere, bere lagunez, nik uste hori kontuan hartzeko ikuspegi bat izan behar dela, epaitzerako duen. Nik uste dut importante dela ikuspegi hori. Beraz, ze pausu eman du, ez da? Jadanik, utzi du biztanda Maldan beraren
jarraipenaren ideia hori utzi du alde batera, egin du zuzenbide bekatua, guzti egin da, konprometitu egin da, saiatu da Donostin azaldutako poetika berri hori aplikatzen, ez du arrakastari lortu behintzat kritikoen aldetik edo epaimaien aldetik, baina berak eman du pausuren bat, eman ditu pausu batzuk da nik uste hor azpimarratuko nituzke hainbat gauza. Esate baterako berak hartzen duen joera berridazteko, gaia berridazteko. Nire Grazia eta Arestiren bihotzak sail horiek lehendik prestatua zituen, eskututa dukat banatan saltzeko bertsoa bildumatan, hor gelditu ziren, da zuzenbide bekatuan sartzen ditu, eta berriro ere Euskal Herrian sartzen ditu, ezta? Gero, harilkatu egiten ditu, hainbat ideia, harilkatu historiak, harriaren zikloan gero egingo duen bezala, ezta? Baina interesgarria baita ere, berak toki konkreto bat hartzen du, eta berak Aresti poeta, ofizioz poeta konsideratzen den Arestik, toki konkretu bat nahi du euskal gizartean hartu orduan. Ez ditu bakarrik poesia prestatzen da, poesia libura prestatzen, hitzaldiak ematen ditu asko garai honetan, 76 bitartean hainbat hitzaldi oso prestatu idatzi literatur piezak dira, oso interesgarriak, hor daude, ematen ditu, eta autoidentifikazio bat egiten du gainera, ez da ni poeta madrikatua, ni poeta naizen ez gero ez du zerurik espero, olerkaria ipuin labur hori hor dago ere, zenbait kontutan, Hernaniko hitzaldia, Ramon Zaizarritoriak aurkeztu ziona euskararen izen poetikoak, da nitasun poetiko horren adierazpen indartsu bat, eta inbesteraino fikatzen du bere poetaren izaera, edo ofizioa, dimisioa orkesteraino alegatzen da ikusi dugun bezala, ez da. Bueno, eta hortik, nik uste dut, Gabi del Moral, Javi Batarrita, Patriz Lumumba, Cuba, Castro, Guevara, Gandhi, Lincoln, garai hartan da burua lehenago gertatuko hainbat gertakari mundu guztian, esanguratsua, garrantzitsua bere ustez, eta hor sartzen ditu. Baina baita ere Joyce, Mistral, Lorca, Rosalia de Castro, Lizardi, Poe, baraja oso bat, baraja oso bat, 40 kartaiokoko baraja oso bat, alako referentziaz betea, ez da. Orduan berriro diot, ez simplifikatu, nik uste dut Arestiren abanikoa oso zabala dela, eta zitze, nola ez du itxeingo, eta ez garai hartan, baina gauza askori buruz hitz egiten du, eta askorekin identifikatzen da gehiago edo gutxiago, ez da, hor dago, ez da. Baina ja llegatzen gara harria Arestiarra, harriaren zikloa, testu inguru horretan ailegatu gara, nila beratzen da 91 gertatu zaioan hori guztia, baina hola dira gauzak horize 1991 udan hil zen, Nikolas Ormatxea horize hil egin zen. Eta Arestik Euskaltzaindiak horize saria deitzen duenean, aurkeztu egiten da Aresti, da aurkezten du zer? Harri eta erre. Hau da, poemario berritu osori aurkezten du horize sarira, eta irabazi egiten du horrengoan bai, irabazi egiten du horize saria 1972an. Hor badago beraz, dagoeneko Arestiren poemario honen estima bat. Lehenengo saria ematen diote berari. Arestik orduan, noski, aurkitu du azkenean, urteetan hartu duen bide horren, nik uste satisfazio handi bat. Harri eta herri da, neurri handi batean nik uste hildo horren konsagrazio behintzat ofiziala zentzu horretan. Saria ematen diote, Euskaltzaindiak ematen dio saria, eta alde horretatik hori dago. Klar, berak nahi du argitaratu, lehen esan dugun bezala. Ez da erreza, zentzuraren proba hori pasatzen du, osta, baina pasatzen du, eta prestatzen ditu itzulpenak gaztelerara, hau da, obra euskara sortua da, bigarren ideia importantea, euskara sortua da. Aresti gainera, hau argitu behar da, ez da, eta hurbiletik asko landu dugunok badakigu. Arestik dauka metodo bat, oso metodikoa da danetan, danetan, ez da, zenbakitan, ordenetan da bat. Arestik dauka ohitura bat, eta da edizioetan, berak moldatzen dituen edizioa gainera, beti alde noblean esango genuke badakizu egunkaritan da, liburutan alde noblea hause da, alde noblean jartzen du originala, eta hemen itzulpena. Hori berdin, originala euskarazkoa denean edo gaztelerazkoa denean. Bueno,
Harri eta herri, alde noblean original guztiak dira euskarazkoak. Eta itzulpena hemen dago. Beraz obra euskara sortua da. Arestik sortzen du, eta indarra handiz, eta balio poetiko handiz sortzen du euskaraz. Hori da nire valorazioa behintzat, eta orain esplikatuko du zergatik, ezta. Eskaintzak daude, hasieran oso interesgarriak, eskaintzek atzo esan zen, nik neuk peruri kontseio emango nioke, nik sartuko nituzke irakurketan eskaintzak. Uste dut, balio handia dutela. Ez da bakarrik uniberso kulturala, hor dago esate baterako berarekin lan egiten zuen langile bat, lan istripu batean hil zena, da hori aipatzen du. Baina, klaro, nola disoziatu hori Zorrotzako portuan aldarrikako ematik, ulertzen da, lotura erabatekoa dauka. Orduan, Arestiren uniberso literarioa eskaintza horietan ere badago. Eta halako literatura, halako poesia egin nahi du berak gainera, ezta? Konkretua, la persona konkretuen erreferentzitan. Bueno, bero lau partetan eta alfabeto berezi bezala antolaturik, antolatzen du bere Harri eta herri, dakizuen bezala, Bilboko eta Euskal Herriko jendartean referentzia zehatzak ditu, eta nik uste dut, hau da ja nire valorazioa egia da, baina uste dut hemen kapital simboliko berri bat dagoena. Aresti saiatzen da eta lortzen du nik uste dut, garai berri baterako kapital simboliko berri bat sortzen, euskal poesian, euskal kulturarako. Da, horri deitu izan zaio gero harriaren zikloa, baina, klar, ez simplifikatu berriro ere, ez da bakarrik harria eta herria, ez da. Hor da, Oinaz eta Gamboa, herritarra, hiritarra, bizkaitarra, bilbotarra, langila eta burgesa, euskalduna eta erdalduna, Anton eta Gilen, aitaren etxea, mailua, sua eta ura, Bilboko kaleak, Zorrotzako portua, harria, itogina, hori guztia dago. Hori guztia dira elementu simboliko oso indartsuak, oso konplexuak da oso sakonak. Ez, berriro diot, ez simplifikatu simboloen interpretazioa ere, zeren oso indartsua dira, eta hemen emango ditut elementu batzuk. Claro, nola interpretatu simboloak subjetibismo personalistan erori gabe. Nik aukera bakarra dauka eta horrekin amaituko dut gaur. Eta da, Arestik berak eman zituen zenbait klabe kontutan hartu eta zuei aurkeztu. Simbolo hauen inguruan. Hau da, nola ikusten zituen Arestik berak simboloak. Badakit hori ez dela eunekoenean baliagarria, zeren irakurleak bere interpretazioa egin dezake idazlea baino haratago, baina bada bintzat objetibiza daiteken zerbait. Ze intentzio zeukan Arestik, harria, herria, mailua, itogina, sua eta ura simbolo bezala sartzen dituenean hemen. Bueno, ariketatxo txiki horrekin, ala beharrez konprimiturik, zeren askotarako ematen denbora, baina amaituko dut. Non egiten du irakurketa hori? Bueno, bere poematan, baina batez ere bere hitzaldi eta hitzaldi eta gutunetan, ez? Mailua esate baterako. Bueno, azertu handiz nik uste dut Susak azken edizioan egin du Harri eta herriren diseinua hau mailuarekin. Azertu handiz, mailua da hor simbolo handia, baina zer da mailua? Ez da, zer da bentsat Arestiren intentzioan zer da mailua? Herri lokartu baten kontzientzia kolpatu eta iratzartzeko tresna bat, horrela definitzen du. Adibidez, lehen aipatu dut, Ondarrun emandako hitzaldia. Hemen daukat, erreferentzia, 54 herrian, 1960 ematen du Ondarrun, lehengo eta oraingo euskal poesia herritarra. 1960 lauan otrezkonago. Bueno, eta hemen aurkitzen dugu ja interpretazio zehatz bat, eta da esperantzaren mailuarekin apurtzen dut ankerki zuen gorazarrea. Hau da, esperantzaren mailuarekin apurtzen dut zuen gorazarrea. Noren gorazarrea? Esango dizuet, Azkue, Txomin Agirre eta Miguel de Unamuno. Irui gorazarre eginda ondoren, esperantzaren mailuarekin apurtzen du iruren gorazarrea gizonaren probetsuan gertadadin hemen. Gizonaren, personaren probetsuan gertadadin hemen. Hor dago mailuaren aurkezpen bat. Baina ez da bakarra, zeren gero, Hernanin, aipatu dudan Hernanin ematen duen euskararen izen poetikoak hitzaldian oraindik argiago hitz egiten du bai mailuaz eta bai harriaz.
oso kuriosoa da, hemen lotu egiten ditu simbolo biak. Lehenengo harria dio, euskara harri bat da, euskara harri bat da. Asko maitatzen dut euskal harria. Baina euskaldun klase hori ari da burgesiari buruz hitz egiten. Euskaldun klase hori itoginaren parekoa da. Eta urteen buruan, mendeen eta mendeen buruan urtantak harria jaten du. Nik uste dut hemen simboloaren zehaztapen bat behintzat arlo honetan dagoela harria. Euskara da harria, euskal harria. Eta itogina da, hain justu ere, harri hori jaten ari den euskal burgesia. Eta gero mailua, apur bat aurrera dio. Herri hau apurtuko nuke, Arestiren hitza dira, Ea horrela, itoginaren azpitik salbatzen dudan. Iruditzen baizait askotan behira fin bat dela, kristal mehe bat, herria. Bibolin baten vibrazioak apurtuko lukena. Askotan, ez dakit zer den nire poesia, mailu bat, ala biola bat. Beste zehaztapen bat, nik uste interesgarria. Mailuak daukan zentzuaz. Jarraitzen dugu, harria eta itogina. Harria eta itoginaren inguruan, aipatu dugun hori dago, eta gero aitaren etxea. Bueno, beste motibo nagusi bat. Aitaren etxea. Claro, hemen denetarik esan daiteke, ezta? Aitaren etxea identifika daiteke, bakoitzak nahi duenarekin identifika dezake, baina Arestik ematen ditu zehaztasun batzuk. Tolosan, 1986an emandako hitzaldian, hauze dio, batez ere abertzale diruzaleen gandik, aberatz jainkorik gabekoen gandik, eta eliz gizon kristoren etzaien gandik, defendituko dut nire aitaren etxea. Horiek eman baitigute aberri ilun eta triste bat. Orduan, aitaren etxea zer den da, noren gandik babestu behar den, Arestik behintzat, bere intentzioa, zenbait kasutan adierazten du. Gilen eta Anton Zorrotzako portuan aldarrika, hor daukagu, harrita herrin ere, sua eta ura, beste bi simbolo, askotan aipatuak, Baionan, 72an, beranduago ematen duen hitzaldian, hor daukagu bere azalpena, sua eta urari buruz. Ura eta sua ezin nahaz ditezke, ari da oinaz eta Gamboa linajeen borrokaren inguruan. Bilboko kaleak, beste simbolo garrantzitsua, Zorrotzako portua eta Bilboko kaleak. Berak berriro ere hitz egiten du argi honetaz da dio. Horregaitik gustatzen zait Bilbo, gauzak argi eta garbi ikusten dira, ezer disimulatu gabe, bai pobretasuna ezkerretara eta aberastasuna eskubitara. Beraz, nik uste dut, hor dago Aresti, poesia oso irekia egiten du, baina biztan da poesia horrek baditu referente batzuk, baditu simbolo batzuk, simbolo horien nire usterako dira, esan dudak bezala. Simbologia berri baten atzetik doazenak, nik uste dut eta ideia honekin amaituko dut. Arestik, saio serio bat egin zuela kapital simboliko berri bat sortzen, Euskal Herriko garai berrirako, eta beraz saiatzen da gainera nazio batentzat egiten. Sistema bat sortzen nazio batentzat da, nazio Euskal Herria da. Zergaitik, gramatika bat edo hori baino gehiago hizkuntza batua, euskara batua sortzen alegin ikaragarri handia egin zuen, da neurri handi batean asmatu zuen, da hor bai, esate baterako Maldan beran bertan, atzo nik uste dut Angel Lertzundiri eskabatu zitzaiela detari hori. Egia da harritari argitaratu zuenean, Arestik nolabaiteko provokazio txiki bat egin ziola Euskaltzaindiari. Euskaltzaindiak ez zuen euskara batuaren aldeko pauso ematen, da berak esan zuen, ez duzu ematen, ni provokazio modura idatziko du Lapurtera klasikoz. Ez paduzu zuek araurik ematen euskara literariorako, idazle bakoitzak nahi duen hizkuntza erabil dezake, bale, ni Lapurtera klasikoz idatziko dut, ia horrela, baina hau provokazioa zen. Lehenago Arestik Maldan bera idatzi du, eta Maldan bera hurbiltzen da ikaragarri gero euskara batua izango denaren eredura. Hori hola da, ez da orduan,
Aresti ari da nazio batentzako sistema linguistiko bat sortzen. Hori ari da egiten kontzienteki. Da horregatik sartzen da Euskaltzaindian, da egiten du bere lan linguistikoa. Eta Aresti ari da nazio eta klase batentzako sistema oso bat sortzen, baita ere sistema literario bat. Aresti literatura bat izan zen. Eta hori ez dut nik esan, hori Arestik izan zuen aspaldi. Hola izan zen, literatura oso bat, antzerkia, saiakera, poesia, novela, hori da, literatura sistema baten oinarria sortzen saiatzen da, literatura nazionala, eta hizkuntza nazionala, nazio bat eraikitzen, eta gero klase baten defentzen. Hori da Aresti, da nik uste, hori gutxienez bada, gero egin daitezke interpretazioa eta inkluso simplifikazioa, baina nik uste hori badela, orain arte esan dudana bintzat bada, hortik aurrera, guztiok daukazue hitz egiteko aukera, eskerrik asko. Bueno, zuen txanda da, galdetzeko gure gonbidatuei. Izera bat galdetuko, Carmelo hori. Arestik proposatzen duena da, sistema baten eredu, oinarrizko eredu, gero desarrollatzeko. Berak zerbait falta den lekuan zerbait jartzen du, literarioki. Berak ez daki novela egiten, baina novela bat egin behar baldin bada, novela moderno bat egingo du. Eta zentzu honetan nik esaten nuen Aresti literatura bat zela. Arestiren helburua behintzat bere literatur bat egitea zen eta ez poesia bakarrik. Gainera, momentu hartan Federico Grubitzen artikulu bat agertu zen eranen euskararen etorkizunaz Jaime Closesen tesiak aplikatzen eta poesiaren kontra, esaten poesia literatura baten, nazional literatura baten hilakabidean, poesian geratzea izan zen hilkor literatura batentzat. Baina ere, literatura horren simbolismo bat proposatzean, berak tradizioan bilatzen dut simbolismori, alde batetik. Baina aurkitzen da oso simbolismo kaotiko batekin. Zertu baterako harria eta zerutik erori gabeko harria. Zerutik dator harria. Mila Lasturko eresian, zerutik datorrena ez da harria, ezik eta abea. Harria ere bai. Abea, zerutik eta. Biak, harria eta abea, biak. Bai, hola da. Hala ere, biak batzen ditu Aresti gero Euskal Herria. Euskal Herriaz mintzatzean, abea ditzen dugu. Eta zerutik dator harria. Bai, bueno, a ber, niri apur bat tono rajatu emateko ni etortzen zai burura bate galdetzen zian, zu, gaurre Juaristitza bio joango zaete horrak, eta ez da baida montatu behar duzu. Gogora ekarri dit, eta morboa zer itzegin da, ez da gogora ekarri dit, tokatu zitzaidan, da bide batez omenaldi egingo dio gainera merezia Jose Luis Alvarezen Barantza Txiardegiri. Etorri ziren behin Bilbora Atxaga eta Txiardegi. Hain justu ere literaturaren funtzioaz eta hitz egiten oso urrun zeuden planteamentuak orduan bien artean. Atxaga, Pots bandaren inguruan planteatzen zuen metaliteratura eta hori guztia, eta Txiardegi beste hildoan planteatzen zuen. Da niri tokatu zitzaidan hemen orain Pedro daukan tokia.
Eta atzak egin zuen, halako humorada bat esan dut, arek ematen zuela match bat, ez da, gainera joan ginen, bata gorriz jantzita, bestea berdez da, bestea zuri, ez da zen, jodi, ikurrina bat osatu dugu, da honek match bat ematen zuen. Bueno, nik enuke nahi, egi esan hau ere museo match moduko bat bihurtu, eta uste dut hemen bat dundun juaristi eta Espirilandaren arteko match bat, ez, uste dut, bakoitza bere iritzia dauzka, harriaren inguruan nik planteatu da bakarra, badago, Emilia Lasturkoaren referentzia hori da, eta ni seguru nago, konbentzituri nago, baina Aresti berak aipatzen zuelako, eta gora aipatzen zuelako Emilia Lasturko, ez da, hortik hartu zuela, buelta emateko, baina buelta emateko simbolo hau da, jauzi da zerurean harria, jodu Lasturko dorre barria, esaten du, hola esaten du, gero abea ere aipatzen du, baina hola esaten du, ez da, ni seguru nago, zerurean jauzi zen abia hori Arestik nahi dio buelta eman esangura batekin. Eta da, zerutik erori gabeko harria ongi labratua. Hau da, harri hori hemen labratu da. Ez da zerutik, ez digu zeruak eman, hemen labratu den harria da. Hor dago, noski, simbolan intentzio bat. Nik uste dut intentzio, ez bakarri poetikoa, aruntzago duan intentzio simboliko bat. Edo nik definitu dut hori kapital simboliko berri bezala, ez da? Nik bai uste dut Arestik nahi duela hori, kapital simboliko berri hori da beste laikoa. Hau da, laikoa bereizteko aurreko tradizio hiperreligiosotik. Ni seguru nago, komentzituri nago, ze ikusten dut bere konkrezioa hor, ez da? Baina, bueno, nik ez dut interpretatu nahi ere, horregatik nahiago dut, batetik, berak emandako datuak emanda, bueno, gero jenteak interpreta dezala ireki, baina enuke nahi ere, hemen debate bat, gubion artean egin bakoitzaren interpretazio inguruan. Bizaiatu nahiz fundamentatzen, baina, bueno, zuek esan. A ber, galdera bat. Manu. Alde batetik, Eliot agertzen da, aipamen bat gisa maldan beheran, kesonez. Gero, Eliot desagertzen da, eta agertzen da, azken urteetan, Arestik Four Quartets itxotzen dituelari. Bueno, maldan beheran, Elioten simbolismoa, zen kasuan izango litzateke, landa gastatuaren simbolismoa. Wasteland, hau da, desertua eta eremua. Eremua, simbolo gisa, segitzen da, presentago Arestiren poesian harrietan baita, Euskal Herria. Euskal Herrian, zentu baterako, eremua da Bilbo, hiria. Bizi gara pobre eremula txonetan. Bilbao ditzen den eremua hau. Hori eremua, noski, Elioten tradiziotik hartuta dago, baina gero beste zentzu batez debatuta. Ez dizuten zuten, bueno. Onartuz, zure tesi nagusia pasatzen dara poesia dialektal batetik, poesia batu batera, gramatikal batera, onartuz. Nik uste tesiak arrazutxukin baditu. Arestik ez den poesia idazten hogei urte. Arestik ez? Ez du poesia idazten hogei urte. Euskal Herriak gitaratzen, Euskal Herriak idazten garenerako, 1908 agortua da. Eta Euskal Herri, Arizko Herri hau liburuan, reziklatzen ditu materialak, asko. Euskal Herri. Eta gero dago Ricardo Arregien Jimenez egindako eresia.
Orduan, hirurogeita zortzirako jazten da behar idazten, orduan, batera etorriko litzateke zu planteatzen duzun beste hipotesi horrekin, literatura nazional bat egineko poesia ez da nahi. Iruditzen eta hirurogeita zortzirako Aresti dagoenaren poesiatik urruntzen, zure esango baina bai urruntzen. Beste gauzara guk egiten dugu irakurketa, guk fokoa jartzen dugu poesia. Arestiren teatroa zertako lan duten. Bigarren gauzatxikoa. Bizkaitarretik salto egiten duzu argitarria, baina tartean gauza asko dagoz. Malda behera ez dut Zuzebide bekatua. Zuzebide bekatua, euskal tragedia, berren kultu, prozesua irutzen eta lasaiagoa da. Baina herri eta herrin badukazu 6. bizkaitar bat, Astepeko sekretarioaren bertso gara. Efectivamente, Astepeko sekretarioa da bere aitonaren bizitza, Omari lekuanak aitortzen du, gero irakurri dut, esantzun. Eta gainera ez da bizkaitar bat, gipuzkoar bat. Horregaitik proposatu nahi nizun, ez erabiltzen dut ikustu hor, Aresti ez bala Astepeko sekretarioa. Astepeko sekretarioa da bere aitona. Aresti da, poeta, kontablea. Baina poemaren titulua da Astepeko sekretarioaren bertso berriak. Badakigu, baretzea. Zentzu biografiko hori hor presentago. Eta koniko nantzen du baita ere, zuesatia, aitona da, baina behian bada baita ere. Nire ustez, problema hori seinalatzen dudanean, mail linguistiko batean geratzen da nire tesia. Hau da, Aresti, ezin zezaken hizkuntza dialektal bat aukeratu material politiko hori izan. Irakurketan eta bai biografian oso importante izan zara argi sortzeko momentuan. Ze, orain, konparatzen da, Hojas de Madrid, Blas de Otero liburu berria hain eskutuan gertatzen eta areta herri eta prozeduras turistiko eta ekonomia eta jokoa antzekoa. Nire berriro ez da. Eta hori nabarmentzen da, Erdal itzulpenetan. Erdal itzulpen presuntuetan. Zeganera, Euskal Herrian, zain oso bat dago, oso bat. Túmulo de gasoil eta holako ere. Bueno, beste galderarik? Bitar. Nire aitaren etxea, nik zautu dut, betan, botarrekin eta harremanetan hasi nintzanean, esaten zutela, mi padre, mi casa, arraro egiten ziren, ez du, aserretan, gure aita, gure etxea, gure amaren etxea, beraz, nire aitaren etxea, botar batek egiten. Ez dakit gure aitaren etxea hori hambre esaten bazuen. Claro, gure. Baina aitaren etxea, amaren etxea. Bai, gure, bueno, Amurizak egin zion, Xabier Amurizak egin zion kritika hori duela urte batzuk Arestiren poemari egin zion. Euskaldun batek normalean gure aitaren etxea, gure aita, gure ama esango zuela eta bat. Hori gola da. Zehaztapen bat Euskal Herria aipatu dut, Jone planteatu den bidetik nik datu bat bai emango dut ezagutzea tokatu zaidalako. Egia da
Herritik Euskal Herriara badago garapen bat, da garapen ikuste progresio badagola. Eta Euskal Herriko poemak hori, beste egun batean agian, hurrengo urtean Euskal Herria hartzen baduzue. Azter daitezke, baina hor progresio badago eta heldutasun askunde badago, ez da. Baina horrek bai izan zituela arazo oso larriak zentsurarekin. Oso larriak, hau da, poemaren erdiak, liburuaren erdiak gutxi gora bera. Gainera, liburua bere osotasunean oso ondo landua zegoen Agustin Ibarrolaren grabatuekin. Eta oso liburu landua zen Arestik, Ibarrola gartzelan egondakoa, eta interes handia zeukan, hor Ibarrolaren grabatu obrerista horiek edota baserrien irudiak eta zetozena bere estilo berezi hartan, Arestik txertatu zituen bere poemekin, sartu zituen liburuak, desastre ikaragarri bat egin ziren zentzurak, poemen erdiak edo gehiago, eta grabatu gehienak debekatu egin zizkiten, gainera sigilo gorri bat ipintzen zuten, prohibido, pom. Ibarrolaren etxearen grabatua, argitaratu zen Cuadernos para el Diálogos azalean. Bai. Azala bera, hartzen baduzuen garai hartako edizioa, izugarria. Ez, parkatu, Carmelo, baina beste gauza bat. Grabatuaren titulua, Arestik eman ziren titulua, da Aitaren etxe eragotzia. Eragotzia, bai. Eta ez gure... Ez Aitaren etxe eragotzia grabatua, nola da. Baina, esan nahi nuen, grabatua bera azalean atera nahi zuen grabatua, zen oso grabatua adierazgarria zen, Gernikako arbola, baina ukabil bezala egina. Lehenengo edizioan, zentzura hain urrun joan zen, ezen kendu zioten ukabila, kendu zioten beko enborra, eta bakarrik utzi zuten erdian, enborraren zati txiki bat, eta justu Euskal Herria ipintzen zuen titulua. Hori izan zen zentzura, ez? Orduan, Arestik egundoko disgustu hartu zuen horrekin, eta egin zuen, egia da, Harrizko herri hau nola baita esan, aurreko poemen berkonposatze bat, eta esate baterako aipamen batzuk aldatu zituen, Errekalde Berriko Andre Potrodunak kendu zioten, da Bilbao Atleti ipini zuen, eta alako historia egin zituen humorea handiz. Arestik humorea erabiltzen zuen, baina eta guztiz ezin izan zuen zentzura gainditu, eta hau esaten dizuet, jakin dezen zuen, Ibarrolari berari eskatu genizkion 86an edizioa prestatzen ari ginela Susakoa, grabatu guztiak utzi zizkigun, eta Juan Mari Torrealdeiri esker eskuratu genuen, oraindik agian konta ezin diteken moduan, eskuratu genuen zentzuraren artxiboetatik Madrilen jatorrizko edizioa. Orduan, Susak egindakoa, jakin dezazuen, Euskal Herrian da jatorrizko edizioa zentzura pasa aurretikoa. Horrek esan nahi du, gero, Harrizko herri hau sobera gelditzen dela neurri handi batean, neurri handienean, zeren Euskal Herria jatorrizko argitaratu genuenez azalean konturatuko zarete ukabil arbola agertzen da, Gernikako arbola ukabila oso simbolo esanguratsua, eta gero barruan agertzen dira grabatu guztiak eta Arestik emandako tartean Aitaren etxe eragotzia, eta beste hainbat langileen asamblada, eta barezta, danak eta poema guztiak. Eta gaina markatzen dugu zeintzuk izan ziren zentzuratuak, eta norbaitek nahi badu, gogoa badu behintzat, egin dezake salto bat, eta Arestiren originalera itzuli Susaren edizio horretan. Hori datu modura. Lehenengo materialen erreziklatzea, hori Arestik egiten du betere lehenengo herrietan. Euskal Herrian sartzen ditu, zuzenbide debakatuaren materialak, Metalena, otizetozen. Nire gaziak, errezidata, berridazketa bai, hola da. Eskerrik asko, Carmelo Landa, eskerrik asko Jon Juaristi, eta bihar arte.